AEK-aren Beasaingo Euskaltegi berriko inaugurazio ekitaldien elkartu geha hemen. Jolasen hasi izan nahi deu, era praktiko eta divertigarri, gozagarri. Euskara ikasteko prozesuke, alde neinean horrela izan behar duelako, ez da? Inaugurazio beti hasierateko kutsu izaten du, baina guretzat ez da hasiera bat. Tokia berria da, baina ez da hasiera, jarraipena baizik. 1986an, duela 29 urte, hasi ginen hemen, gure ibilbidea AEK-aren ibilbidea hemen hasi zen Beasainen, eta urte hauetan guztietan, hainbat lekutan izan da euskaltegia. Batzuk oroituko zarete, kale nagusiko pisuetaz, batzuk ikuste ditut eta pentsatzen du baietz. Urbialde plazaztiko lokalean ere izan zineten beste batzuk, eta orain, hementxe izango gara, ikusgarritasun da ikusgarritasun handiagoko tokian gaude, euskarak ere biezagorri horien premia duelako. Euskaltegia euskara ikasteko behar den tokia da, baina egoitza berri honek egia da ikasle gehiago hartzeko bide emango digula, baliabide gehiago izango ditugu, baina euskara ez da euskaltegian paiten artean barruan gordetzekoa, euskara kanpora ateratzekoa da, plazara ateratzekoa da. Horretarako ere zer egite ditugu, kulturrekintzak antolatzen ditugu, ezagunak dira, tradizioa dute batzuk, eta normalean hemen zaudeten asko gainera, bertaratuak zaudete ez da, Euskal Liburuta disko azoka dugu bat, talo ikastaroa dugu beste bat, postre ikastaroa ere ezin dugu antzi, Horrelako ekintzak egiten digutena da, euskara ikasten ari direnak eta euskara bizi direnak elkarretzeko espazioa sortaraztea, ez? Eta horrekin, euskalduntze prozesuari beharrezko dien bideak ematea, ez? Urte hauetan guztietan, jasotako laguntza eta babesa eskertu nahi dizeu, eta aurrerantzen ere beste inbeste beharko deu. Euskara ikasite erabili nahi deun herritarren borondatea eta ahalegina, euskaraz bizi nahi deunon indarra eta kemena, euskarazko ekintzak antolatzen dituzuen lana, udalan launtza, bai ekintzak antolatzeko, eta baita ikaslek euskara doan ikastezaten urratsak emateko. Eta guk zer, guk ere fin-finean lanean jarraituko deu, ahalik eta hobekien einez, gizartea euskalduntzeai helburu finkatuz, Eta orain zer egingo dugu, abestiak indartu egiten gaitu, batu egiten gaitu, eta banatu zaizuen horri horretan, espreski ekitaldi honetarako egin diren 3 bertso abestuko ditugu, Agian doinua ez da izue ezagun egingo, baina, ez da, aurpegia jarraita hor.